Esan bezala, konferentzia honen helburua markadetako konfrontazio eta sufrimenduaren ostean aurrera nola egin hausnartzea da, eta zentzu honetan bi ideia nagusi azpimarratu nahiko genituzke, ez? Alde batetik, bakerako bidea ereiten ari garela, eta hontarako ezinbestekoa dela alde batetik salbuespenezko legedia alde batera ustea, presoi aplikatzen zaien salbuespenezko legedia alde batera ustea, eta bestalde, biktimen erabilera politikoa egiteari ustea, ez? Hori alde batetik. Eta bestetik, orain indarrean sartuko den 7/2014 legearen erreforma alde batera, erreforma onartuko dela, aintzat hartuta, entzutegi nazionalari adierazi nahi diogu legedia hau inolako iruzurrik gabe aplikatu dezala, bere horretan eta jarraian, eta era berean Eusko Jaurlaritzari eskatu nahi diogu ere lege honek albideratuko duela preso askok eta askok 3. gradua bereganatzea, eta 3. gradu hori ere, 3. gradu horiek ere inolako etenik gabe aplikatzea, ez?